Ohitura hori xedenez, reala ere deskansuraino iritsi da gutxienez. Gaurko saioa bete nahi dugu, bertsoz eta oroimenez, ea umore pixkat ipintzen, degun jotxuren omenez. Eguraldia ederra dago, kaskabar haize eta laino, baina elita biokuztora etorri gera onaino. Txotx temporada bigarren aldiz, gaur inauguratzen daño, kupelartean hobeto egon oigerak eta ama baino. Iripiera ekitaldian, bihotza hautsiz aiaman, berria entzun deben onduko, zer da pasatzen zaidana. Kupeltegia zabaltu eta protagonistak eta sagarloteia jarri usurbilen, ta hau da pasatzen dana. Rosalia etorriko da bai hurrengo urterako, alare guri mentajarikan ez digute aterako. Gaurkoan sake ederrazkoa baitago kupelerako, kupel guztiak gustuko dira eguna bukatzerako. Este